aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Xeideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna gure eskariak eta maitasunez ikusi zuregan itxaropena jarri duten pertsona guztiak. Garbitu pekatu guztietatik bizitza santuan bizi daitezen. Eta zure aginduak iristeko gauza izan daitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Egun haietan Abraham auspez erori zen, eta jainkoak esan zion. Ona, zurekin egiten dudan elkargoa, herrialde askoren aita izango zera. Ez duzu gehiago Abraham izango izen, hemendik aurrera Abraham izango da zure izena. Herri askoren aita egiten baitzaitut, oparo ugarituko zaitut. Zuregandik herrialdeak aterako ditut, eta zuregandik erregeak sortuko dira. Elkargoa ezarriko dut gu bion artean, eta nire elkargoa betiko elkargo izango da zurekin eta zure ondorengoekin, gizaldiz gizaldi. Ni izango naiz zure jainkoa eta zure ondorengoena. Zuri eta zure ondorengoei emango dizuet gaur arrotz bizizeran lurraldea, Kanaango lurraldea, betiko zuentzat, eta ni izango naiz zerutarren, zuretarren jainkoa. Jainkoak esan zion gainera Abrahami, gorde ezazue, zuk eta zure ondorengoek nere elkargoa gizaldiz gizaldi. Jaunak esanan, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atxedenezko urbizitara ark narama tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nau esan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien judutarrei: egi egiaz diozuet, nire esana betetzen duenak ez du ikusiko betiko heriotzarik. Eta judutarrek erantzun zioten: orain ikusten dugu garbi asko, deabrua daukazula. Abraham hil zen, profetak ere bai, eta zuk diozu, betiko heriotzarik ez du ikusiko nire hitza gordetzen duenak. Gure eta Abraham baino handiagoa altzera bada. Abraham hil bai zen, eta baita profetak ere, nortzat daukazu zure burua. Jesusek orduan nik nire burua koratuko banu, utxa litzake nire goralpena, baina nik goratzen nauena nire aita da, zuek gure jangoikoa diozuena, baina zuek ez duzu ezagutzen, nik bai ezagutzen dut, eta ezagutzen ez dudala esango banu, zuek bezala gezurti izango nintzake, baina nik ezagutzen dut eta gordetzen ari nintza. Zuen aita Abraham pozez bizi zen, nire eguna ikusiko zuela eta,
ikusi zuen eta alaitasunez bete zen. Judutarrek erantzun zioten, ez dituzu oraindik 50 urte eta Abraham ikusi duzula. Jesusek orduan, egi-egiaz diozuet, Abraham sortu baino lehenagotik naiz ni. Orduan, harriak hartu zituzten, harrika emateko, baina Jesus ezkutatuz egin zitzaien, eta jauretxetik atera zen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko hitzaldian, esan genezake Jesusek aurrera pauso bat egiten du, egun hauetan entzuten ari gera, San Joanek jasotzen dituen Jesusen zenbait hitzaldi, modu misteriosuan eta baita ere modu progresiboan, esan genezake bere jainkotasuna agertzen du, pixkeka, pixkeka, esan genezake, eguzkia ateratzen den bezala, ez kolpetik, ez da hasten lehenengo egunetik, esanez, ni jangoikoa naiz, edo ni aitaren, jainko aitaren parekoa naiz, edo olakorik ez du lehenengo egunean esaten, pixkeka, pixkeka, nola baitere ezagutzera ematen die, baino gaurkoan pauso haundia ematen du Jesusek, gauza asko aipatuz, esaten du, ni goratzen hauena nire aita da zuek gure jangoikoa diozuena. Esan genezake, pauso haundia dela, esaten die baita ere, Abraham ezagutu zuela, esaten die baita ere, halako gauza asko, pixkeka, pixkeka, ulertarazteko. Eta, etxatu behar dugu, bere etxaiek, kasik, bere jarraitzaileek, baino gehiago entenditu zutela. Bere ikasleak, piztuera gertatu arte, ez zuten behar bezala entenditu Jesus nor zen, asko maite zuten, bere maixur bezala zaukaten, bere jarraitzaile ziren, harrituta zeuden, berak egiten eta esaten zuenarekin, baino ez zuten Jesusen nortasuna, izaera, bere esan genezake mezua ere oso osorik entenditu Jesus piztu arte. Piztu tondoan, orduntxe entenditu zuten bere ikasleek. Baino, bere etxaiek, esan genezake, kasik gehiago entenditu zutela. Garai hartako, farisear gehienek, idazlariek, herriko zaharrek, ulertzen zuten Jesusek bere burua jainko bezala agertzen zuela. Horregatik, berak kondenatzeko, hoxe izan duzan erabilitako argudioa. Saiatzen ari ziren lehenengo, esan genezake, Moisesen legea hausten zuelako hiltzen. Baino, arkitzen zuten gauza bakarra zen, Jesusek larun batez sendatzen zuela. Eta horrengatik pertsona bat hiltzea, hau da, jendea sendatzeagatik, naiz eta larun bat izan, pixkat ridikuloa zen. Horregatik beste argudio bat behar zuten. Eta hauxe da erabiliko zutena. Zu gizaki izanik, zure burua jainko bezala agertzen duzulako. Horregatik hil zuten Jesus. Eta horrek adierazten digu, Jesusen jainkotasuna kasik lehenago ulertu zutela bere etxaiek, bere lagunek baino. Guk eskatzen diogu Jesusi, bere fede hori eman dezaigula. Fede azken finean, bere doai bat, jangoikoaren doai bat delako, berarengan sinis dezagula. Gure adiskide, gure maixu, gure jangoiko bezala aitortu dezagula, eta beti bere jarraitzaile eta adiskide izateko borondate sakon bat eduki dezagula. Begiratu jauna, bihotzonez, eskaintzen dizkizugun doaiak, izan daitezela gure bihotz berritzerako eta mundu osoaren salbamenerako.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea jaunan, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak. Osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin. Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore saitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun gure eita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiren eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean
Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Eta emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiozu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila daituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere txean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Gure salbameneko doaiak hartu ondoren, arren eskatzen dizugu, aita, errukitsua, elikadura bezala ematen diguzun sakramentu honek, beti ereko bizia iristeko gauza egin gaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Nere ama txitlaztana, nizuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Ama batek ezin badu, semea gaizki ikusi, nola amarik onenak alizango nautzi. Nere ama txidlaztana, nizuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.